Arratsaldeon guztioi, buenas tardes. Ongietorriak Gipuzkoako dantza askatuko 79. ediziora, txapelketara. Decía que bienvenidos a todas y todas al concurso de bailes a lo suelto número 69 de Gipuzkoa. Aurten beti bezala musikaz bai jaialdiaren barruan ospatzen dugu. Eta 16 neskamutilez osaturiko 8 bikote ditugu, Azpeitia, Zizurkil, Asteasu, Andoain, Pasaia, Zestoa, Tolosa, Amasa, Bilabona eta Seguratik etorritakoak. Txisturi gabe ez dago dantza, beraz, aurten gurekin, Atabalean Josina Goienetxea, txalo bero bat, Zirbotean Julen Rodríguez, bigarren ahotsan Inés Agote eta lehenengo ahotsan Mari Jose Gaztelumendik. Emango digute gaurko musika. Epaimaian Antxon Mendizabal, Arantxa Garin eta Katerin Artola, txalo bero bat beragintzan ere. Lehiaketa bat den aldetik, sari batzuk izango ditugu banatzeko. Lehenengo, bigarren eta hirugarren selkatuak izango ditugu. Lehenengo selkatuak €1, txapela eta garaikurra eramango du. Bigarren talde bikote selkatuak €1 eta garaikurra, eta hirugarren selkatuak ere garaikurra eta €1. Horrez gain, pasaitarrentzat oroigarri berezi bat egongo da, pasaitarra den bikotearentzat. Baita ere, 12 urtetik bera ongien selkatua den bikotearentzat ere sari berezi bat egongo da, eta jantzi egokinarentzat ere beste sari bat. Eta horrez gain, parteide guztiek €1 dieta jasoko dute. Orduan, gure musikariek fandangoa jotzen hasiko dute, eta banan-banan taldeka, ez, bikoteak sartuko dira estenatokira. Bai, izango ditute. Azpeitiatik txalo bero bat, Amane Uranga eta Naroa del Rio Tolosatik, Aiara Ezama Maioren Araguen Azpeitiatik, June Aguado eta Ibai Izagirre Amasa Bilabona eta Seguratik, Nora Davila Julen Lertxundi Zizurkil Asteasutik, Laien Ezama Julen Urrestilla Azpeitia Zestuatik, Irati Larrañaga Daniel Castillo Azpeitia Pasaidoni Banetik, Irati Aranguren Beñat Mendizabal Azpeitiatik.
Amasei parte hartzailetzat. Bueno, orain bikoteak hasiko dira eszenatokira ateratzen, zorte hon. Azpeitiatik, Helene Astiazaran eta Oier Arriarantxa Lobero bat.
bikotea Tolosatik, Aman Euranga eta Nora del Rio. Txalo bero bat. Urrengo bikotea, Aiara Ezama eta Maialen Aranguren Azpeitiatik txalo bero bat.
Amasa Bilabona eta Eskuratik, June Aguado eta Ibai Izagirre txalo bero bat beraientzat. Zurkil eta Asteasutik, Nora Davila eta Julen Lertxundi. Txalo bero bat.
lehengo bikotea, Laiene Zama eta Julen Urrestia, Azpeitia eta Zestuatik. Txalo handi bat. Azpeitia eta Pasai Donibanetik Irati Larrañaga eta Tanel Castillo. Txalo handi bat beraientzat.
eta azkenengo bikotea Azpeitiatik, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal, txalo bero bat beraientzat. Eskerrik asko, 8 bikotei parte hartzagatik, eta epaimahaiak erabakiak hartzen dituen bitartean, txistulerien laguntzaz, fandango eta arin bat dantzatuko dute, lehenengo lauak fandangoa eta azkenengo lauak arin-arina, así que estenatokira lehenengo lauak fandangoa dantzatzeko eta azkenengo lauak prest arin-arinarentzako.
bikoteak, arineria dantzatzeko estenatokira, mesedez. Maila dut txapelketa dela ikusi dugu, zorionak eta txalo bero bat parte hartzaile guztiei. Zoriontzekoa da egin dezuten lana, mila esker ere txistularientzat, egun delakengatik eta epaimaikidei ere hemen egotagatik. Eskerrik asko barkatu. Ilunbe musika elkarteari, Pasaia Musikal Musika Eskolari, Pasaiako Udalari, A30 Nudos Bar Restaurante, Avenida Taberna, Comercial Diesel, Erdibana Taberna, Euskaldatzari Elbiltzarra, Ilunbe Orkestra Sinfonikoa, Inmobiliaria Mercaservice Donosti, Maribel Mujikari, Naio Estetikari eta Tien 21 Tritxerpeko dendari txalo bero bat beraintzat ere. Sari banaketarekin hasiko gera. Urduritasuna sumatzen da parte hartzaileen artean. Pasaiako bikotarentzat oroigarria, Daniel Castillo Pasai Doniebanetik eta Irati Larrañaga Andoaindikan txalo bero bat. Saria Teo Alberro Pasaiako alkateak eta Aitor Brion Kultura Zinegotziak emango diote. Mila esker, argazkirako, mesedez.
urte arteko ongien sailkatuari oroigarriare, Aiara Ezama eta Maialen Aranguren Azpeitiatik, txalo bero bat, saria Antxon Mendizabal Maiburuak eta Juan Geneira, Ilunbe musika elkarteko zuzendaria, lehendakaria barkatu, txalo bero bat beraientzat zorionak. Jantzi egokinarentzat oroigarria ere, June Aguado eta Ibai Izagirre, txalo bero bat, saria Itziar Neirak eta Marieli Goienetxeak emango diote, Ilunbe musika elkarteko voluntarioak, txalo handi bat beranentzat, argazkirako jarri. Bestalde, 100 euroko dieta edo ordainsaria gehi oroigarri bana jasoko dute Elena Astiazaran eta Oier Arriaran Azpeitiatik, txalo bero bat, alkateak eta kultura zinegotziak emango diote saria, zorionak. Txalo handi bat. Amane Uranga eta Naroa del Rio Tolosatik, txalo handi bat beraientzat ere. Ondoren Azpeitiatik, Aiara Ezama eta Maialen Aranguren, txalo handi bat. Laiene Zama eta Julen Urrestilla, Azpeitia eta Zestuatik, txalo handi bat beraientzat ere. Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal saria, Katerin Artolak eta Arantxa Garinek epaimaikideak ere gaurkoan emango diote zorionak. Iritsi da momentuak, lehenengo hiru sailkatuak adierazteko esateko. Es el momento para decir los 3 primeros clasificados. Hirugarren postuan, Amasa Villabona eta Seguratik, June Aguado eta Bai Izagirre, txalo handi bat, zorionak bikote. Hauek oroigarria eta 100 euroko ordainsaria jasoko dute. Bigarren postuan, Andoain eta Pasai Donibanetik, Irati Larrañaga eta Daniel Castillo, zorionak, hauek ere oroigarria eta 100 euroko ordainsaria jasoko dute.
gaurko txapelketako txapeldunak, Zizurkil eta Asteasutik, Nora Davila eta Julen Lertxundi, txalo bero bat, txapeldunentzat. Hauek oroigarria, Garaikurra eta 100 euroko ordainsaria eta txapela jasoko dut ere, txapeldunak direlako. Aurreratu mesedez estenatokian, mesedez aurrera txapeldunak, zorionak. Eta ohitura denez, gaurko txapeldunek fandango eta harinarin bana dantzatuko dute. Mila esker gaurkoan gurekin egoteagatik, eta hurrengo urterarte, txalo bero bat.